Zenideok, hemen ikusten dituzuen lore sortak gaurko hileta elizkizunetara ekarriak dira, eta bertan utzi dizkigute. Gehiegikeria litzateke guzti hau zakarrontzira botatzea. Beraz, lanez gainezka egon gara, eta nire apaiz lagunari, Emiliori, eskatu diot gaurko gogoeta egitea. Bioz berriturik eta fede osoz entzun dugun evangelioa Jesusek esan diguna, gari alea lurrean erori eta hiltzen ez bada, bera bakarrik gelditzen da, baina hiltzen bada, fruitu asko ematen du. Garia oso ezaguna izan da, gaur arte gure kultura, gure artean, eskualde honetan. Irudi indartsua da benetan. Lehenengo kristauen artean, eta itun berrian, hainbat bider aipatzen da garia, testu inguru ezberdinetan. Lehenengo adibidez, Korintotarrei egindako gutunean, 15. kapituluan, ereindakoa ez da ernetzen aurrez hiltzen ez bada, eta ereinduzun gari aleari jainkoak emango dio dagokion forman, piztuerakoan jakina. Baina Antiokiako Ignaziok honela zioen, jainkoaren gari naiz, eta bazapiztien aginek eoko naute, Kristoren ogi garbi gertan adin, egiozue otoitz Kristori jainkoarentzat opari izan nadin. Eta evangelioan bertan, hainbat bider, hainbat aipamen, adibidez, garia eta eztabaida. Larun batez, gari solo batean zehar zijoan Jesus, eta ikasleek galburuak hartu eta eskuen aleturik jan egin zituzten. Hortik eztabaida garratza fariseuekin. Edo garia eta aberatzaren arrokeria. Mando berrietan jasoko dituten neure gariak, eta gero esango diot nire buruari, ea mutil, baduk urtetarako ondasunik aski, hartu atzeden, joan, edan, eta bizia dilasai. Edo garia, amarru bide. Zuk zenbat zor diozu, euna nega gari. Hemen idatzi 80. Edo gari garbia ikaslei begira, Simon, kristau maiteok, zenideok, garia galbaian bezala zuek astinduz garbituko zarete. Edo gariari heltzen utzi egin behar zaio. Garia hiltzean igitaia zekiten zaio, ustaroa da eta erne egoteko. Etxaiak gari artean olo gaizto erein eta alde egin zuen, badakizue. Baina garia emankorra da. Lur honean ereindakoak erne, hazi eta fruitua eman zuen. Bateko 30 edo 60 edo 100. Zenbat aipamen goxo eta ohargileak. Gari alearen parabolaren bitartez, Jesusek adierazten du gurutzearen salbamen indarra. Gizaki guztiak Jesusengana biltzeko besteko indarra baitu gurutze salbatzaileak. Gari haziak negua lurpean eman ondoren, udaberriko paskualdian galburu ederretan fruitu bikaina emango du. Jaunak eriotza gainean duela ikusi arren, ondo daki gurutzea ez dela galbide, betiko biziaren betea baizik. Jesusen jarraitzaileok betiko bizitza irabazteko
lurpean sartu beharra dugula. Jesusen benetako ordua iritsi da. Ordu horri begira bizi izan da Jesus beti. Gurutzea sartzen da bete-betean ordu xamin horretan, eta gurutze horretan bertan agertuko zaigu Jesusen aintza. Jesus gora jasoa eta goratua izateko ordua da. Batetik adierazten da gurutzeraino jasoa izango dela denen ikusgarri, eta bestetik aita jainkoak berpiztua izango dela Jesusen jasotze edo goratze hori jainkoaren aintza betea dela. Jesusentzat ez da une gozoa, barrua atzeka bezbetea du, baina aitaren nahi aukeratzen du Jesusek. Aita, azaldu zeure izenaren aintza. Larri dut orain eure barrena, baina zer esan aitari, libra nazala, baina hain zuzen, ordu honetarako etorria naiz. Aita, azaldu zeure izenaren aintza. Jarraitzen du Jesusek, nire zerbitzari izan nahi duenak jarrai diezat dio. Ta lagunok, jainkoaren erreinuaren alde lan egin nahi duenak, badaki, sarri, arrisku esamez eta zurrumurren artean ibiliko dela Jesusen antzera. Garai honetako gizon emakume gehienek arazoak eta zailtasunak baztertu eta erosoago bizi nahi dute. Bizitzako korapiloak nahiko neke dakarrelako. Guzti hori bilatu arren, gaitzak eta nahigabeak hurbil izango ditugu denok beti. Baina Jesusekin ikasi dugu lagun urkoaren sufrimenduari ezin dizkiogula gure begiak itxi, ez eta bihotzak gogortu ere. Hori egitean ez dago zorionik. Jesusen gurutzeak eta munduko gizaki makalenen alde lan egiteak bakearen, maitasunaren eta zorion betearen saria du berekin. Jainkoak eskuzabaltasunez guretzat oparitua. Beraz, zenideok, jarrai dezagun kementzu Jesusen gurutzearen atzetik.